garatzean, gehiago garatzean, ekonomia gora joatean da, hedonismoa eta errestasuna, eta, bueno, orduan, krisialdia izango da, ez da? No, horrek ere, buentia izaten du, estatu batuetan esterako, estatu batuan mundu desarrollatu da, ez da? No, han bokazio badaude, badaude, hasi di, hasi di. Zu dana daukazunean bizitzan, era badaukazunean. Ia ez dezu, dana duket, ja, ez dite zer esaten ezerk. Da, dana gen, gauza guzti, okitxuta zaudenen, etortzen zaizu krisialdia. Orduan, bizitzaren sentidoaren krisialdia, etortzen, zer daka, bizitza ze sentido dauken eretzat, zer ez. Da, utxinago, barrue utxik. En naiz, zoriontxu barrutik. Ez zato edago ba, zoriontxu izateko biderik. Da, referentzi batzu bali maduzkuzu, ez autuzulago komunidade bat, edo, da, han, jendea, alai ikusten ikan, da, zer dago, zer sekretua daukate, bueno, galdetzen hasten zia. Zer gati zaude, zoriontxu edo, alai bizizia tezuek, eta, bueno, guk ez dago, gauza berezirik, baina, bau gau gauza bat, Fede bat daukagu, gerokoaren esperantza daukagu, gerokoaren esperantza, eta gaur, esperantza hori ez dago, gure gizartean, oso gutxi dago, jendea triste ikusten denik kalean, kalean triste dago jende asko,